José Javier Esparza, Juan Ramón Rabade, Amelia Salanueva eta Epea Iruretan itxi baino lehen mail bidez Alberto Catalán. Lau dira maiatzeko hauteskundeetan UPNren liderra izateko aurkeztu diren hautagaiak. Porque uno tiene pasión por esta tierra, tiene pasión por Navarra. Una candidatura de integración. Escuchaba a la calle. Escuchado a los votantes. Navarrometroaren emaitzek UPNren atzerakada garbia agertu dute, alegia. Hauteskundeak orain izanez gero 19 parlamentaritik 8ra jaitsiko lirateke eta alderdia zinez banatuta martxoko kongresuan Marzinak boto apur batzugatik irabazi zion Katalani. Hautagaia UPNren kontseilu politikoak erabakiko du. 250 lagunek Salanuebak primarioak exigitu ditu. 4000 afiliatuek hautatu alizateko eta prozesua errekurritu du. Primariorik ez bada. Tomaré la decisión oportuna que desde luego será la de retirar mi candidatura. Yolanda Barcina ez dago primarioen aukera onartzeko prest. Y no cambiar las reglas en la mitad de una partida. Gauza korrela larun batean kontseilu politikoak hautagaia hautatu eta igandean alderdiaren egunean jendaurrean aurkezteko.